Ubiquitina sisteman daude enzima asko enkargatzen diela ubiquitina modifikazio egitea. Eta horietatik bakoitzak baditu bere sustratoa, baditu modifikatu behar dituen proteinak hauek regulatzeko. Orduan, badakigu zeintzuk dien enzima enkargatzen dien ubiquitina jartzea, daudela 500 inguru gizakiotan, baina ez dakigu bakoitzaren klienteak zeintzuk dira bakoitzaren sustratoak. Ari garena da ulertzen ze prozesuak regulatuta daude gaizki Angelman sindromean, identifikatu ditugulako ze proteinak modifikatzen ditu UV3. Garatu dugula metodo bat, posible dela neuronetan erabili, posible da in vivo eulietan erabili. Nahi dugu konfirmatu gero ere sagu garunetan ulertzeko hau ez dela bakarrik euliekin gertatzen den gauza bat. Eta beste alde batetik prozesu horiek nola modulatzen dituen proteina honek asko detaile gehiagorekin ulertu. Hemendik denbora batera irudi osoa izango bagenu, aukera emango zuen adibidez tratamendu bat bideratzeko oso argi baldin badago garunaren konexioak ez diala ondo egiten zehazki proteina bat adibidez sinapsian ez dagoelako.